Zenbat aukera dituzten eskamutikoek aisialdirako, ezta? Era.eusetik aisialdi eskaintza eder baten berri eman nahi dizuegu. Erabat euskaraz eta euskaratik garatzen dena. Bertso eskola. Ezagutu nahi? Bertso eskolan bertsolaritzaren oinarrietan sakontzen dugu, betire ongi pasatuz, eta gozamenean mira jarrita, izan ere sormena da lantzen dugun ura, ideietatik abiatzen gara, eta ideietatik hitzetara, eta hitzetatik metrikara. Hor pentsamendu kritikoa lantzen dugu aurrekin batera, eta gainera albidetzen dugu etxean euskaraz bizi ez diren hoiek aukera izan dezaten, inguru ez formal batean eta lagunekin batera ongi pasatuz euskal kultura landu dezaten. Beraz, bertso eskola izaten da bai euskeran, bai euskal kulturan murgiltzeko aukera paregabea. Bai horixe, euskara erabili, euskal kulturan sakondu eta gainera lagun artean ongi pasatu. Baina ez hori bakarrik. Bertso eskoletan, oinarrian hizkuntza euskera egon arren, hortik haratago beste hainbat lanketa ere egiten ditu gure ikaslek, adibidez gure kulturaren eta gure historiaren transmisioa ematen da, harremantzeko aukerak eskaintzen zaizkie Nafarroko beste bertso eskoletako kide batzukin elkartuz, bapateko euskerazko sorkuntza gaitasun hori ere bultzatzen da, eta autoestimarako ere askotan onuragarri izaten da, jendaurreko tasun hori lantzen delako. Beraz, hizkuntza oinarrian izan da, bizitzako beste hainbat esparrutako gaiak ere lantzen dira. Bete-beteko jarduera beraz. Aztertu duzu aukera hori zuen seme-alabentzat? Izan ere, gurasoak giltzarri zarete aisialdian aurrek eginen duten ibilbidean. Eta oso garrantzitsua da, denbora tarte horretan euskaraz gozatzeko aukerak ematea. Informa zaitez, bertso eskolen sarea gero eta zabalagoa da. Eta ez ahaztu, hizkuntza ez dela bakarrik eskolan ikasten, bizitzan ere ikasten da.